handian gora haritza, antzak aitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar ur gainera bitxa. Kantatuko dut bizitza, usteltzen espazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Arratsaldeon entzule, bagatozela, luze laburrien bigarren saioaz. Martzuen martizen hasi ginen, eta orduko gonbidatu, justo Alberdi xingen duen. Orduen esan moduen eta Mikelek Xavier Ramonizan letran oinarrituteko kantan esaten dauen lez, kantatu nahi dut bizitza eta horretara gatoz. Bizitzari buruz, kontu kontari, bizitzari buruz, kantu kantari. Laixiar irrati libre honek zabaldu duzkun lehiue hartu eta zuen gana heltzeko irrikan. Gaur be, aurreko saioen lez, berba ingo dugu. Bertsolaritzari buruz, bertsueri buruz, euskeriri buruz, ero gonbidatuek berak hartzen dauen gaileri buruz. Izen zaitie, ondo etorriek, eta ia aurrekoen lez, gustora pasetan dugun. Aurrekoen be, esan otzuen, nik neuke ez dutela presentako gonbidatue, berak bere burue presentau bidauela, eta orduen hemen deku bigarren gonbidatue, arratsaldeon. Arratsaldeon danori. Eta nor zaitu guzu? Bueno, era desberdinetara aurkeztu izen duen neure burue, baina esango dut, Kristina Mardaraz Zedruna zela, bertsolari bizkaitarra, lanbidez irakaslie, eta Durango aldeko bertsolari eskolan ikasle bana, bertsotan. Uste jatzu aurkezpena? Itzela, betiko lez, ondo etorri izen. Kristina, badakigu asko norzaren, baina nondik jatortzu zuri bertsolaritzieri lotzeko kategoriero zelan lotu zinen zu bertsolaritzara? Momentu bat egon gozan? Bai, bueno, sasoi baten kontetan hasten nintzen, Durangoko bertso eskolan izen zela nire lehenengo kontaktue bertsuen inguru gazetori. Gero denporak hainbeste aldiz galdetu doztie gauza bardine. Eruen hau hausnartzera zeo zer gehiago, zek eukileiken eragine, zeke. Claro, orduen joten atxerantza, konturatzen az, pixkat, etxetipe baneukela bertsuen inguruko grina hori edo, ze gogoratzen duanez, nahiko neskatuen intzela, etxeko lanak eta horiek eta ibiltzen itzenien, egin ebasan alako koplak eta musikien kemotostan neurri zen, egin joen, olako gauza bai. Orduen, nostik bertzuegaz hori iselike iturri bat. Bestalderdi batetik, kanturako saletasun edekonak errez haue bai sortzen dauz, eta gure etxien, haiten familizen aldetik kanturako saletasun handiz deukie. Eukien esango neuke zeiak itxi gelditzen die, eta orduen alkartzen ziren bakotxien, kantetan hasten ziren. Baina nebarre guztizek kanteta euskeraz, erderaz bai, baina euskeraz kanta pilo batek izi esan. Eta, bueno, guk hortik iturri horretatik erandogu. Eta nik gero esan biot, ama neukela batez be zehazka kantak eta umie txikizek lobak eta etorten zinien da. Ze, klaro, zemalaben hartien sarrena neunaz, orduen, entzundotxe tamari kantetan hori lobaritxe, zehazka kantak eta. Eta, mordo txuek kanteta basan da. Klaro, horpen normalien rimau ikuetie. Iguel, bertsometrikiegaz ez teki hainbeste zer ikusi, ez hain perfektuek. Eta bertso teknikiegaz bez, ez da osalan edo holan egin. Bea, egin dauz, eta kanteta basan. Orduan niri horretanak,
emondostie metrika bat, emondostie gusto bat, emondostie gogo bat, eta saiatu naz askotan, metrika bardinien, ni neu egiten gero, neure seme alabentzako kantu txikitsuek eta hori. Beraz, Durangoko bertso eskolan bai, baina nik uste dut Durangoko bertso eskolan gehiago ja perfekzinorako ero bertzue beraz zer dan konstienteago eta holan. Baina salitasun uste dut txikitet didatorrela. Beste gauza bat kontauko txut, igual ez dozu jakingo, baina ninaz, Serafin Oromiño, trikitrilari zen, lobie. Lobie nire haitxe zan. Eta horrek izen zien, ointzu tilinok esan dozten moduen, disko bat grabaua bien lehenengokuek. Trikitrilari zen diskuek. Osaba Serafin Aranzeta, Oromiño, Sototxina, eta bere arrebie. Osaba Serafin trikitrize, eta bere arreba Antonik panderue. Orduen, ja familizatipe badakart hori, saletasun hori. Zerrikin gaur, kopla kantun eta biliko zein da. Eta eskerrak zarritzen galdetu dutzuzuela nundira etortzen saletasun, ez horrek hausen hartzeko lagundu itxin dutu, ez? Hori da, bai, da ganera, eske, a ver, segun ze momentuten, segun ze sasoiten, segun nogaz, eta edo zer relazio dekon berak bertzolaritziri buruz, lotzen zara zuzenien bertzo eskolara, edo bertzo ez dakizer, edo. Baina, hausnarketa bat egin jegero, esaten duzu, bueno, ja, hor dekoaz nik, igual nire genietan dekoaz, ez? Bertzotarako saletasun hori, eta bitu, esan dutzu zen gauzakaitik, posible da ni bertzotarako saletasun hori ukite. Bai, nik badakit, bertzo eskolan hasi orduko ja, bertzo saioetara joten zinela. Bai. Orduen, bertzo saletute, bazen, osan, lehendik. Bai. Igual, bertzo eskoliek lotu otzun gehiago, bertzu kantetira, baina bertzo saletasunera, ez? Bueno, bitu, beste, nik oso bizitza aberatza ukiot kultura mundu horretan zuertea ondiz eukiot, bat ezbe, katekesi zen, etorten zen abade bat, nik bazemat urte okingoan ebasan 12 bat urte edo etorri zenien Oromiñora, Don Juanito Gallastegi. Eta bueno, inor badau euskal salie edo kultura salie edo euskera salie, Juanito da. Eta horrek eskolan, katekesik segaz batera, kantak erakusta osku zen. Kanta huiten gendun euskeraz, bertso kantape bai, koro bat sortua ben Oromiñonen neskan korue, bueno, oso euskal kultura sali izan, dantza talde bat besortua ben neskana bai, mutilena be bai, eta gero antzerkire bezaletu gindu zen, antzerkize egiten behibili ginen. Bera, negon zan, 5 urte horretan, nire bizitzan, nire isekeran, izugarrizko eragine eukidau, batez be, euskeraren kontzientzian, euskal kantuen kontzientzian. Eta bertzuena, berak ekarrite, ez dakin nuen egon lehiken, gero emon egiten diebe bai, liburuzkatxo bat eukine ban, bertzo sarrakin. Eta handi kantetan gendu zen, buruz ikesi, eta kanta hoiten gendu zen bertzuek. 12 urtetik, 17 urte bitartien edor, egon zan, eukine basanien 12tik 17 urtera, Juanito Gonzan Oromiñon. Eta horregaz, hainbat. Eta ikesin eban baite be, joeten ginen, adine horretan, joeten ginen, 15 urtera bitartien usteot izen zala, euskaltzain dire urtien behin azterketa gehien. Ribera kalien euken buleguetan, joeten ginen, eta azterketan enbigendu zen, eurek emotozkoen zan test batzuk, galderak eta hori, holakoek era ipuin bat egin bier, eta galdera batzuk erantzun, da halako kontuek eta guk erantzun papelien idatzi eta erantzun emizan, beraz hor idazketa ben neurtzea bien.
Eta euren artien izaten zen bertso bat kantau buruz. Bat edo bi edo hiru. Eta gogoratzen dut, kantau nebala eskongaietan. Eta kantetan nabilera apur bat astu bebai jatan. Gelditu, barriro hasi, eta kantetan segidu. Orduen, bertsoen zera, harremana lehenengo harremana, babitu hor, han ezautu neban Aike Marcel, gero epaile moduen ibilik bertso txapelketan hausi zen, han ezautu neban Jonen Beita, mutikuen ibaino gazti hau eda, eta prakamotxetan bertzuek elegante kanteta basan, suponi hitan dut, buruz kanteta basanak, ikasi zeziela, edo behar bada bere aitzekin ikuek, edo beriek, edo osarrak, edo goratzen hori. Orduen, hor harreman kultural bat, eta hor harreman bat bertzuekin, ja bertso moduen, hartu neban, hor, eskongaietan zerbait banintzan, eskondu eta eserrez. Gero hori barruen gelditu jatan. Eta esan, komo? Eskongaietan zerbait banintzan, eskondu eta eserrez. Kieto, geldi hemen. Kantak eta hori, kezitxe, orduko kontue. Beraz, 12-15 urte baino harin hau, hori urtero joeten ginen, urtero, bertso batzuk ikasi bizien. Eta hori, zer zan, esamina bat egiten, euskaltzen? Esamina bat? Ze, claro, bueno, ez dago esan, orduen Orominon jaiotako Kristina da. Bai. Asko ezin nien urtengo Orominotik orduko sasoien. Bizkai maila zan, Bizkai mailan egiten zan hau. Eta, claro, Juanito koajutore moduenan egon da, denbora gehiago dediketotzen Orominoko jentierik, taldeitxo bat gengo zan. Gu joengo ginen bosei, olako kuadriatxo bat, beste herri batetik beste bosei, eta holan joeten ginen, orduen Gernikatik, Mungillatik, Bizkai mailan izeten zan. Eta, Iborritxik, Aizuxatik, auzo txikizetatik, Euskaldun giru eguen herrizetako umiek joeten ginen. Bakizu ze posadan hori, niretzako Orominoko auzo bat, en la profunda esaten dana barruen, handik estaben urten ume batentzako Bizkai mailan Bilbora joetie, azterketa batein, hainbeste umen aurrien, aurrera urten da kantau bihar zieten zan, beraz, bertzotan gero eszenarizora urtetan dozunien, eiken dozun hori jendaurreko hori, ja lantzen azitxe gongo zan. Bai Juanito Gazbe, bai kanta gaitik eta antzerkizi gaitik, baina gero Bizkaizen. Eta irabazten bazendun sari bat, Koliseo Albian eszenarizuen ganera urten da, diploma baten mototzuen da, bebekak kartila baten diru pixkat, eta premizio esan hori. Txapelketa bat. Txapelketa bat. Orduen, zu bertzoskolan hasi bari zen, gozan? 15 urte neukezan. Eta ja bertzo batzuk, buruz ikustia, baina kanteu. Bai. Eta jentien aurrien. Bai, eta jentien aurrien. Bai. Hau da, zu guzti baino lehena basi zinen zu bertzu egin lotura haundi bat eukiten? Hori da. Eta batez be jentaurreko tasun hori, falta iken da bena gero bertzutan egiteko. Bilur gitxi hau edo jente aurrien kantetako presentzizen. A ber, eszenarizora urtetan duzunien seguru sekule bezara goten da beti goten zara urduri jedana. Baina bintzat azten zara ja entrenetan, ez? Eta guztetan. Arra, ez? Arra sartute hor barruen bai. Osea que, pentsau nostik bertso mundu. Eta gero, Bizkaiz esan niretzat espazio handi bat. Eta gero handik, han parte hartzen gainunok, erueten gindu esan urtien behin eskursino bat eiken, Kortarazni, Gernikara behin, orduen bazegoen umen aldizkari bat, Kilikili, ez da gizuentzat ezaun edan, Kilikili aldizkari zeiken zan, Bilbon, San Antonen, elzan, horbe, abadiek, eliza zegoen batez behar duratute euskal gintzagaz. Eta Kilikiliko baskide edo ingin esan, edo etxera bieltzozko esan gero arrezkero
jazten zara beste harreman tipo bat literarizu eukiten, eta saletzen, eta hor, eta egin genduzen eskursinuk oso politek. Karo, azten zara ja pixkat eremue zabaltzen zure kontzientzia, euskaldun kontzientzia, hizkuntza baloretan. Azten zara ja hizkuntza baloretan, eta hizkuntzaren egoeri pixkat hausnartzen, horretan asko lagundu uzkun Juanitope bai egize da. Eta gero hortik, noz, bertso eskolara, ero ezakitzelan urreratu zinen zu, ero... Bueno, ez deitu jozkuen, Dino, zu ordureko ja oro minotik urten da ongo zintzizan, ikesten, zakit? Bai. Dino, zuzan dozu amabi amazazpire hartien Juanito Gazoro minon, da gero ja hortik saltu ingo zainun. Bueno, gero bertso beti izenazetan, nire nobizu egaz, bertzuek entzuten juen gara gure motobespa horretan, ez dakindik, Gipuzkoa, Nafarroa, oso bertso salien nintzen, oso ginen, hueto esateko, bizok. Orduan, hueten ginen entzuten genuen nun dauzen bertzuek, eta esan egoten egin beste bertso saio, Frankon denbori esan, euskeraz egin zan, batek buesan ekitaldi basan, inoize izorretan galerazio oskuen bertzotan eikie ezin salako baimenak eskatu bertzolarizek ekarteko eta zer kantau bidabe dozer, ez dakiu. Baina, keselan ez dakizuela, zer kantau bier bada, ezin dugu permisorik emon. Eta galoraz eiozko esan izorretara bertzolarizek ekarten. Ezin gainuleko esan zer kantau bidabien. Eta bardin pasetan zan kantarizekin akortanaz, gure txin egon bingo dio nio. Baimenak eskatzen guten ginen kantantiek ekarri bigenduzelako, eta haren letrak itzuli erderara, eta presentau bihar izten gaduzen zeintzu kantau bida bizan da, gun moldatzen gaduzen pixkat, orduko kanta eurentzako subversibu egizien gozien, seguramente. Esan duzu, Euskal Herrien barna ebili zinela, zure nobizuaz, orduko nobizuaz. Bai. Hori, bertzoskoli baina hori nau. Bai, hori nau. Baina, bueno, aprobetxaute zure nobizua itxetu duzule, oin zure kixona dana. Bai. Abitu, kusi, ja, zemat urte, bata bestien onduen. Eta elkarren onduen, bertzotan, eta bertzo lagun, eta bertzo zale, izan duzuz jarri. Bueno, aurreko programan esan genulez, gonbidatu bakotxari 3 bertzoaldi 4 eskatutzi hauz, eta lehenengoko hautatu duzunezuk, da zure gizonan bertzo bat, justo, na? A ber. Ontxe esango zut. Taldekako finala, Bizkaiko herriarteko txapelketi antolatu zen, 2017, nire horretarrok parte hartu gainun, taldi osotzen gainun, Juan Mari, justo Grezina eta Abarkasek, eta finalera heldu ginen, ez da gizelan, badakinik zelan, ondo kantu gailuleko, txapelketa guztien. Nik uste dut txapelketa guztien kurioso kanta gondule eta perla batzuk juen ziela. Oso ona. Grabau barik ongo die, baina etxatez astuko, baina hau grabaute... Natxituko saioe, ezata astuten, da grabau barik ongo da, imate. Oso onak. Zaiatuko naze lortzen, baina, bueno, berak aitotu duena, justok final horretan, lauoinak emonda kantauen bertzue. Entzun daigun, eta gero... zure salpenak, ero zu guruzunezan. Bai. Iparra, indarra, izarra, beharra. Gaurroina kantatzeko doinuan beharra, Kristinak emon deuzta, albotik indarra, benetan dotnik berori izarra, eta neure bizitzan behar dodan iparra. Itzela, batez zuk entzutekoan bertan. Nik entzutean bertan. Gainera, kasuistika bat izen zan, onduen nengoen, da oinak berak ingoa bezala, motzi izan. Oinak
Bidien etorri gainen betzetan, ze doinuten kantauneik zera, claro, repartiduteukin gaino zein, gaingoa hemen gaizen inguruen zeinek bikoteka eta Holanda, lau oinak eta ze, eta bidien etorri ginen kantetan, ze doinu izango zan, ez da. Araila usan, lau oinak emotzi izan da, doinu astu. Doinu astu eta ez txakon etorten da. Etorri zaten ondora, eta oinak eskuen da, etorri zaten ondora, eta ze doinu izan da, lehen bidien etorri garien eta zera eta, ez anakortan adani, hau, zauntzen, xarmangarria da, bale, oizan mikrofonora, hartu papela eta segiduen hasi izan bertso hau egiten. Bai. Gero konta osten, antza, hasik eran beste zeo zer etorriakola, baina nik doinue, niri pregunteu bier doinue. Da nik doinue mokeran, moldatu jebala segiduen da beste hori hasi, ezta? Politizen zan, gero esatotzien, Moisesek eta honek esatotzien, etxetik inekarriokala zer, kriston txalo zaparra da gentien Entzuten itxen da horretik. Bai, eta pertso ona, asko guztoia, eta emozionaute bizo kantxestena ez gani emozuke. Eta ganera, final baten, azkeneko... Eta final baten. Udalak itxi ganera, ja edade bategaz. Bai. Eta dinot, hori da, zuen ibilbideko, bastakit azken aurreko, baino beste etapa bat, zuek bertzotan aspaldi hasi zinen. Bueno, zu bertzotan, zu gazkabitz gaur de. Bai, aspaldi. Nos hasi zinen zu bertzotan, bertzo eskolan, bertzo kantuen, A ber, bertzotan nazi sorkuntza, esaten dana. Bai, hau da, bertzo zale badakigu, motobespan joeten zinela. Bai, motobespan joeten ginen entzutera. Hortik jarraitxe buruzuari. Ez, gureot, bertzotara ja nos, esan zaino, bueno, bertzotan enbiu, bertzotan zelan egin dan ikesi gureu, horbe, pauso bat, lehenengo pauso bat egon bidau, gero ja, plazara urten orduko, gauzasko bidior. Bai, bertzo salien esan gutzut gitxi gora bera, esan gutzut, irula goza esatiaren aurretik. Bai. Motorra hartu te joeten ginen Nafarroako finalak. Final guztizek Nafarroa edo dana alako Gipuzkoara edo ez ditera beti joeten ginen. Bueno, bizen bilartien zeube hartzen zoiez, pixkati hartzen zoi, ikusten zoiez, elandien teknikak nor. Ikesten zoiez. Da, pixkat, inguru egiten, jentie ezagutzen, beste erabatera bertso saletzen, bertzolari zepe ezagutzen zoiez, eskondu ginen, umiek eukin gendu zen, hartu umiek kotxien, eta umiek azbek poeten ginen, da, egun pasa egiten gendun, da bertzolari zeken zuten goeten ginen, ez dakit, zemate lekutara, ez? Ize kontoko neuskizun Nafarroako bertzolaritzaren historia, gu bizi izen dugun moduen txapelketaren inguruti behintzet, ez? Herri-zerriko kantuek, guk Bizkaite Araba batera ziginen moduen txapelketetan parte hartzen, orduen Iparraldi eta Nafarroak batera itea bien txapelketako finaletan parte hartzi, eta orduen ezagutu nio esan, Amets Arzaiusen aite, Jesus Arzaiuz, da, Iparraldeko bertzolarizek hainbat, txapeldun gelditu zienak, eta Nafarroako eta hori dara. Geurera ona etorritxe, ni betxetan dut, holan bertzotan ikasteko deize, ikastolatik egin eskuela. Durengoko ikastola, Kurutzea ikastolatik. Hor eguen oso bertzozali eta bertzolari politxezana Angel Usaola. Garaiku izetez bera, garaik edo berriz edo hor mugan dau bere baserze, anaiza bat euken bertzotan eitabena areitio gazda. Kapela. Eta bertzolarize fin izan, oso fin, oso eta ganera, zangutzut, bile, guztetan jakon mesu barrizek hausarta, eta hori saiatu zan, Durengon bertso eskola bat egiten, gu hasi baino urte diarin hau edo. Bueno, ez dut zien ondo urten antza, zehan gelditu zanein barik, eta barriro bigarren saiakera bat egin, eta orduen sartu ginen gu guri abisue pasa oskuen,
justo eta bizio joango ginen saio gehienetara. Manik aukingo nabesan 30 bat urte edo lan. Az ginenien hor inguruen, uste dut. 38, 39 edo... Igual gerotxo, ez dakit. Baina, 82ko kantetan hasi nintzen, oseak... 82ko plazan. Plazan, kantetan hasi ginen. Nun kanto zenun lehenengo plaziek? Samarko izen zan, Samarkoko jaizitan, izen zan, eta gaizek eta jakinde aurretik, Pedro Jose Zubizarreta gai jartzaile, eta oso urdurigu, eta aurretik gaizek konta eusku zen. Pixka lasaitzeko, eta jakiteko pentsetan joeteko, eta zen, pentsetan gendun azteizia mogo eskule pentsetako, eta konzentrau eskero, zeskinen konzentretan, orduen, hortxe izen zan, nire ustez hori izen zan lehenengo kue. Bai, eta galdera bat, karo, zu gordureko esan duzu, 32 urtengo zen, 33. Bai, 22, 34. Inot, esan errezeixingo, 33 urtegaz eta emakumie izenda pauso hori emotie. Ez niot, zara izango horreza, zure partetik dinot. Ez dakitzelan bizitzen zainun. Bertso eskola baten babesien, gizona onduen egon da, beste babes badeko zu. Baina, egize da, egioztasun galderie. Ze, klaro, guk ja umebik eunk esan. Gero, sekulen hasi zen kompromiso bategaz bakarrik egotekue. Oza, normalien ezagutzen abenak badaki, bost bat gauza esku hartien batera erueten duazela, eta ondo, ezebez, danetara alego bier, da boste aulki betetan da bezenak eperdi bategaz, ondo gauza gitxi. Baina, bueno, han eta hemen gure sasoikuek, olako asko injoguz gure sasoikuek, ze herrigintza betartien eguen, herrigintza me komprometiuta gengozan, ikastolen munduen me komprometiute gengozan, gaueko klasipe moten gendu zen, izen zan oso aktibidade askoko sasoie. Eta ganera, uste dut, sasoi horretan magisteritza egiten nenguela. Gainera. Magisteritza egiten nenguen. Eskoletara buelte guren eban, ikastoletan ibilitxe gero, ikastoletan azikeran hainbat eta hainbat, mileka, ez dakizen bat irakasle hon ginen titulu bakuek, ni neuken euskerako titulu baina ez magisteritza. Eta horretorrezan regularizazio bat jaurlaritza eta estatu espainolen arteko akordizio, bakizu, euren artien ikin da bizan ferizak, hau saldute hori erosi, horren artien egon zan bat, ikastoletako irakasliek legalizetako posibilidadi sortzeko. Eta, hasi ginen jueten Bergarako unibertsiadera klasiek eta moten. Osake, dana batera, izen zan niretzako oso sasoi potentie, ze ikastoletatik eskondu nintzen itxi ineban orduen normalien andrak bierra itxi itabien ume azteko. Guk hori erabaki gendun, umiek eukingo genduzela, bi eukin genduzen eskondute segiduen, eta tarte horretan nik ume zainen gone balat, etxeko lanak eta hori. Baina gaile gauzan, momentu bat, erabagi bat hartu neban barriro lanien azteko, 79 izan lanien hasi nintzen, ordureko magisteritza egiten ebili nintzen. Beraz, 30 bat urtegaz ja, estudizitan bebai. Eta horredanak eta ganera, dezidun zainun, plazara salto iti, Bai. 34 urte, emakumerik ez egu emertzularitzan orduen plaza, dinot, seguru inguruetan, baietz, betiko lez? Bai. Baina, zu izango zin lehenengo tarikoa, lehenengokoa. Eta hori behin zainun, erabaki hori hartu zainun. Bai. Plazara urtetako. Jakin je plazara urteti ez da leharra inontzako bez, imaginau. Bai. Bueno, ni betik esaten dut eta hau azpimarratu behar da. Bertso eskoliek bere babesa emoten dabela. Emoten dau lasaitasun bat, emoten dau inguruen lagun kuadrie dekozu, zaune dekozuz, badakizu zure antzera dabilen jentie dala, ez dala sartzen zuri kalte eiteko edo zure asako, ez dakizu edo. Hori babes hori beti dekozu, ez?
Eta, baina, bueno, sartu nintzen, egon ginen Mariterezu Azartaza, bertso eskolan zebilen geuaz, Elgoibarko Mariasun bat, gero epaile moduen da gai jartzaile moduen ibilidana txapelgeta, Euskal Herriko txapelgetan, tortezan lopategi gazurik klasietara, egon zan Mari Carmen Meinika UEUko idazkari nagusi dana klasietara etorten, neska banaka batzuk ibili ginen, baina erabagisa hartu plazara joeteko kantetan, neu bakarrik egin, eban. Santutxun, eguen Begoña ez nazu goratzen abizinagaz, eta Algortako eskolan eguesan bi iriondotarrak, Irun eta Nagore uste odiela, oso bertsolari honak zienak orduen momentuen, ni baino gaztetxo hauek, gazti hauek, esango nauke desente gazti hauek, baina bertzotan, horre plazatan da kanteta, bien, ez dakizen neurriten bapaterako zera, baina usteot baietz. Behan nik asko ez dabeko izidu, sekule bez, itxia bien ganera harin samar. Eta Bilbon, izen zanolan ofizial esateko, bueno, hausuetan da ibili ginen, harino be, bani larranon akordetanaz, arratizan beste hauso saioren bat peinje, neure konture, igualdeku batzutara emakumiek antolatuiko feministan topaketa batzuk, eta holako zer, hasi nintzen. Baina lehenengoko eolan plazan esateko talde, Bilbon izango zan. Orominotik aparte geroia, urte horretan uste dut Bilboko jaiztan hartu nebala parte. Eta, claro, zu plaza urten zinenien, deilek hasiko ziren, ero zelan, ze jarrera hauen zu plaza negotiaz, claro, herrien bai, ez batzen kizien herrien, zu nor zinen, baina, hori, kanpora joen da, Bilbonak ordetanaz, kantetan, uste San Anton dala plaza bateko naurrien jaiztan, bertso zaiuk eta iken diena oinbe. Santiago izelike, bai? Santiago plazan. Akordetanaz, bertsotan eiken nebala eta suberto jatezan, iso horretakuek eta Durangokuepe, bai? Plazan bertan. Pedrin Belardazun, zuzu bizarta eta kuadrilean, ustot preguntek ite Begoña eta honepe egozila, kuadrilean kuenda. Ta eszenari zuen ganien, klaro, ez hauz seguru kantau gure duzun horrek ondo urtengo da benez, ni jan nire keskak neuk esan buruen kantauko nebana egokizi izango zan edo ez, klaro, ni gizonezkoen munduen bizi nintzen, baina andraskuen nintzela konstiente nintzen, nire emetasun horregaz, eta ez neban gure klitxe bat isetie beste batzuen arreproduzitako. Eta, klaro, arduri erueten neban etxeti, eta ara joen da, kosta ikinatzen ganea konzentretia emoneiko gaizen zer esan da. Zuriunak, etorrite joen, zerkanto abiosunan, tardau, azten. Gogoratzen dut, Pedrin Belarrek badinozte. Alaba, Kristina, arre, publikotik. Ta, ni fijo, leku batera, behire, konzentretako eta bertzu egiteko, bai hori dan hori entzureiten, eban. Itxate sekula astuko hori. Hasi nintzen kantitan, botanaben lehenengo bertzue, sekule alako txalosa parradarik nik ez dut entzun, ez da, bueno, maialen iti, igual, txapelketa finalien, bai. Baina, zelako bertzo? Txalosa parradie, bertzoak abote. Ez galdetu, ze bertzo botan eban, ez nazgo goratu egin. Baina, txalu ejo, esaten hau ez da posible. Nik ez dut inolako bertzorik. Bueno, baina hori, bazan igual, apoio ez? Bai, eta kantauen jau andra batek, ze ordura arte gizonen abakarri zan. Eta andra batek kantauen jau, eskerronez, nik hori somatu dut. Beste saio batzuetan bebai. Nik kantau, eta somatu dut, babes hori gentien alderditik. Claro, zuzuk saio gure ingo zein zen.
Lehenengo urtien da ez hainbeste, baina eukiduaz, ez hainbeste gaurko egaz konparatute ez, baina nik eukiduaz hogetakaz bertso plazain joazenak urtien. Karo, nire bertzuek etzien hain honak, niko errekonozitan dut, etziela hain honak, nik gerora ikesten gehiago juenaz, gerora gehiago dominagot bertzue, orduen hasikeran baino. Eta nik konturatzen nintzen, esaten ebanan, zeukela horren besteko balore zena, baina esan iten eban. Eta, horrek bere balori edeko. Tan rasko batek kantetiek gizonen munduen, agente askori ikututxue itotzen sentimentuetan. Baina, hainbeste bez, eta espentsau gehiago esneban gure, ze etxie, beste kompromisuek, kanpora joen. Igual, martxuan 8 dela eta Iruñara. Iruñan akto bat, emakumezko kantolatute zera, hasikeran bertso bi, amaieran beste bertso bi, eta etxera. Iruñako puntara, 4 bertso kantetan, ni persona heldu bat nintzen orduen bet, esaten mereziu dau, Kristina, zer ere iken zabiz edo ez neban guriziten hainbeste zaio bez. Olako pentsamentu asko zer egiten zabiz, zer irudi moten zabiz, beste batzuri zer ikusiko dabe. Bai. Jalo, horbe pentsao miko da. Bai, eta, gero oso kritika nintzen, nik egindako bertso bueltan etorten nintzen pun, eta egurre moten otzen askotan naure buru erita sufridu iten dozu. Bertsotan gozau behin jot, baina sufridu asko bai. Zek oso kritikienaz neure esaten duazen gauzakin. Eta... Inkonformistie? Bai, ze betik eileko hobeto. Sorkuntza munduen gabizeno badakigu betik eilekela hobeto. Eta... alan dabe, gurixeten eban, jentik nigan eukesan espektatiboa horrek gutxienez alegin batein, da bete. Eta joeten itzen, ez toztan ardurixeten norekin, mainukorta gazkantetien, nahi amuriza gazkantetien, nahi Imano Laskano gazkantetien, eta klar, neskariken euken, onduen. Laskao txiki gaz kantabot, Azpillaga gaz, kantabot Mugarte igaz, kantabot Egaina gaz, edo Peñagarikano gaz, edo Sebastián Lizaso gaz ora luzen, edo... ibilinaz, kantetan. Bai, horrekin baina edo Gasteizen, edo... Baina gero zure ondora, bai, batu zien, ez? Emakume gehiago. Dino, ja, zu urten da gero, gerora, zagin nikako lendeko, tarantza zuloidi bat, ero... 15 urte eukia besan Maialenek, nigaz kantaua banien lehenengoz Ondarrebin. Berak 15 urte eta ni 53. Eta... Baina ez dugu kantaua Maialenek eta nik alkarregaz gehiagoten. Zagultzun Maialenekin jau bere bidie. Lehenko zapatuen alkarregaz kantegon duen eszenario bardinen, baina alkarregaz zangotzut berak egiaben bere bertzu gehiago esan, da nik inaben nire bertzuen. Baina eszenario baten gainen, eta pentsetan ditzen, amen, hainbeste urte eta gero barriro eszenario bardinen ganin gauz. Haken jaun bere bidie. Gero etorri bai, beste emakume asko, bertzolari onak, oso onak, gaur egun. Eta nik ze eragin eukin jotor, ni orduen ez nintzen konturatzen eraginik eukin bierban eban bez. Baina bai konturatu naz, gaztitxo hauen begirada nigan, fijetan dala. Eta komentarizuek egiten da bizela. Eta etorriataz esaten, joak eston ilusinu egiten dotziela, pentsetien izen nintzela, ez da gizien. Zuk, ez teko zu horren kontzintzizarik. Baina beste batzuk kanpotik ikusi zaitue. Orduen esan duzu, balizio izen badau, oso ondo. Eta egize da konstiente nintzela, iraun behar nuela bertso munduen, atzentik beste batzuk etorri arte. Eta beste batzuk ni baino hobi hauek bertsotan etorri zienien, eta
agartzen hasi zienien, Kristina erretire mitza. Hasi nintzen, ez Hori ezaten, bertso- argi neuken. Bueno, hori bere, batzuten hobeto da, norberak ez zatie plazik ez zan baino lehen. Bai, bueno, niri plazik ez zauzta. Ze, a ber, abarkaz, ondo kanteu baneban barriro jungo nintzen leku bardinera, behen askoen leku asko eta bardinera. Batxutera bai, baina bardinera ez. Horrez ere esan gure dau, onartu bida. Onartu bida, bertso moduen kalidaderik ez eguela. Da jenti sufrietako gogorik, ez teko, neupez, Neuri bitxatez guztan bertzolari sufridu eiken doztienak, zetako. Zuri ikuste deatzuz, enamoretan zaituenak. Onak, motibetan hauenak, eta ni bardin ulertu biot, ez badot motibetan enauela deitzuko. Eta leku batzupai eukinduaz joenazena, baina... Gauza ondile hori. Eta horrek azulotute, bertzolari honakin, beste bertzolari hon bat entzungu goin. Bai, Bigarren bertsoaldi hautatu dauena, Kristinak, Unai Iturriaga, kantuen. bertsolari ona. Bai. Eta Unaiek Bizkaiko final baten kantaba ben, hau. Igorgaz buruz burukuen. Entzungo dugu, gaile berak esango dugu, eta gero esango zu segaitik hautatu dozun. Bertso saio ero bertsoaldi hau. Aztelen goizara, irribarretu zagoz orain bino. Gaur itxartunaz normala, baino askoz lehenago. Egia esan barlotan, ordu asko ez dut igaro. Gorputzan nekatu arren, burmuina joan da arago. Zeo zer pasatu danaren, seinalea dugu klaro. Pausuan bezentitzenaz, zentimetro bat gorago, kalean danak begira, ta begiradak arraro. Hori amargau piloa, mundu ondan asko dago. Pentsau gura dozuena, enamoratuta nago. Talantokira berandu, joan azpipili tapala. Betoskoaz begiratzen, segurata argala, egunon altu bategaz, egon egin duzat diozala, ez da beulertu gero ben, nire irripar zabala, lankide batek esan da, hau da tipo anormala, betiko kafe garratza, berak iruntziala, jefeak esan deus ospa, despediduta zauz ala, eta nik erantzun detze, nen asko maite dorara. Tabarriz pozik kalera, mentola dutxo bat jaten, lehen astelena eneran, horren errez eroaten, baina haitximele
baten, danok dakizue eta, seguru hemen hainbaten, unai barri bat jaio da, zuen aurrean da aurren, etxera den heldu da, ia bat ze egin leiken, telebista isotu da, eta begirik ezinken, gaur egunean guri buruz, ez da ez errezaten. Eta horrek izan dien, nahi kanteteko hiru bertzuek zegatik autotu duzu. Jo, ez dakizu zenbat disfruta neban, hasi zanien esaten, bere astelen horretan, euken patxari buruzko deskribapenak eta egiten bere burueri behi esat, hasi zanien enamoreute eguela. Eta zelan enamoreute eguen, beste guztizien justifike hoitea ben. Eta nik disfruto naben, bertzotik bertzenak, nik unai berari buruz berbetan ez dakiz sekule ikusiten neuken, ze normalien oso gitxi sartzen die personalmente, bai unaite, bai igor, sistada batzuk edo, espata batzuk edo botatotzi ez inoz, baina normalien nahiko ondo gordetan dabe euren intimidadie. Eta gaixe emon, eta enamoraute dauela espliketan hasi bere egun horretako irriparrak eta gauza anormalak justifiketako, nik disfruta una ben, beti disfrutetan dut unai gaz, unai beti da, da, oso bertzolari ona. Igor bai, baina oso desberdineti ebizek. Unai gaz, beti gitxaroten dut, zeo zer ikasti egun horretan be. Eta betik ikasten dut. Oso eskerroneko nau unaigaz bai, igorregaz bai, unaigaz. Baina, egun horretan, enamoraute eguelako, haren tximeletak eta haren barriek eta deskrezinuek eta zelan eiken da bezan inguru guztizenak, eta beraz zelan dauen, da bost ardurotzo etxera bieldu edo ez, ze total enamoraute dau, bardin jotzo, jefiek, etxera gueteko esati edo ez, eski nik, konklusio hori ataten eban, joen zaitez etxera, biarrik ez pozu egin, berar iztutz ardure, bera enamoraute dau. Bitu, nik disfruta honeban itzelin dezata astuten. Ez dakiaz buruzkantetan bertzuek, baina momentu hori, eneuke aldatuko ez egaitipez. Gitxiten, eta gero jakine, ezke egiz esan, ezke enamoraute eguen, ikusi dugu gerora unaizen bizitza eta ezautu dugu unai aurretik eta hostien. Zelan zerriken da bene maitasunek, zelan kamisa barazten da bene, edo ze kapazidade dekon maitasunek bizitza kamisetako. Bueno. Eskerrak, bai, eskertuten hau nahi. Nik badakitzuk bertzo asko disfrutetan dozule, ze oso visuala da zure oso espontani zara, da orduen zuri bertzoa guztetan maiatzu ni barre ganera. Igerri egiten da. Batez be, eszenari joan pasauz kantetan niri pasaiaten ezinoz. Zu oso, ez dakit, gesto asko eta bai. Disfruta hoiten dozuleko. Eta ez dozu gordetan. Zuk bertzuegaz asko disfrutan dozu. Asko. Nahi egaz eta bez asko gaz. Bertzugaz asko disfrutan. Gogoratzen dut, Samiletako jaistan, betik saio ona egoten da, Samieletan, eta gogoratzen dut zian jesarri eta, kriston barrealdiz egiten ebazan, eta amorizak baten, zera, Kristina dauena igerri zen, zera, zentzun ikintzako, Kristinari eske, ni disfrutetan dut, pilo bat. Badakit zenbat kostaten dan bertso bat eikie, eta asko baloretan dut esfuerzo hori. Alegin hori, inger hori, bertso bat ondo ingurixeti eta ganera txartu urtetotzun ez, horrek sufrimentu ekarten dutzu bersolari. Badakit ze kostaten dan. Pentsetan paretie, harin ingurixetie,
ondo eitie, ondo eraikite goti bertzue, baloretan dut sufrimentu hori. Eta ez duaz onartzen, epailiek, bertso bat entzun da gatz gitxitzu dekolako edo ez dakizen, 4 puntu emotie. Osea, bertso bostetik gora beti da. Kompleto badau. Ni epaile izin da nao eta Moisesegaz, inoz Moisesegaz, ja Moisesek 0 atu ni pitja ben, Ni beti burrukan. Ni bertso bat eitiko kapazdanari bapatien gaizemonda eta estenari zuen minutu baten edo biten, horren gitxindik aprobau bat, 5 bat, bideo gero 5etik gora, balorazio eta os ezta, gora edo bera, hori. Ni beti zenaz altu puntuetan doana. Altu puntuetan dut, mundu guztizen. Jokeri edekot, altu baloratzena. Beti, bertso bakotxak dekoz bere gauzatxuek. Edo ordenie, edo hizkuntza lotute doien edo ez, edo freskura basartzen badau ez. Azken aldizen barri zemat eta gehiago ezagutzen duazen bertzuen tripak eta bertzuen zela moldatu leiken eta gero bakotxan alegine aldaketak eta iteko eta freskuri emoteko eta hori, orduen eta gehiago baloretan dut eta ja exigidu bai igual. Guatenaz, bertso saioetara gauza ederren bile, perlan bile edo, eta bat edo bitopetan baduaz, ordu bete pasabarren, ja, niretzako positibo da, arratzalde hori. Ondino ikesten orduen. Bai, Eta beti. dauelako nokerakotzi. Hori da dekun zuberti bertzolaritzan. Gitxien fetzetan dozunek, emon euskizu egun bat, ez tozu itxaroten, baina, ahi ba, gaurra barkasek loin egun hona deko. Abarkasek egun hona gitxitzen. Baina, bueno. Eukidoz abarkasek egun hona. Baina gaur eskabiz nitaz horretan. Oso ondo. Eta oin zuk esan zu epaile izin zara, baina zu epaitu izin zara, ze zu izan zinen, txapelketara orkestu zan lehenengo emakumia, ez? Bai. Euskal Herriko, dinot, oina probatzen Mila beratziren de hori ez dut gure... Larogeta zeiko txapelketan. Euskal Herrikoen. Euskal Herrikoen. Lehenengue. Orduen, bueno, badakizu, ez da gideko goratuko dozun, ordura arte Euskaltzain dizek antolatze ban bertso txapelketie, eta urte horretako txapelketarako, bertsolari pilotxo bat ez eguen konforme zelan epaitzen zan, edo zelan egin zien gauzak, eta Euskaltzain dizeri proponidutzien alkarren arteko txapelketa bat, euren alkarren artien antolatzie txapelketa hori kondizio batzuk ipiniotzi izan. Ordureko batzuk ja apuntaute egon ziren, beste batzuk ez, zabien gure parte hartu, zera, niak hortana zamuriza apuntaute egon zain, ja ordureko deizein egon zan da, batzuk apuntaute, baina bertzolarizek batzarraia bien, planteoa bien, batzar horretan ez nintzen egon, ez dut uste, urrengorako bai, eta borra hogin ziren. Ezain, bueno, geuke batu bierbotza hau asuntu eri dozera, bueno, ni iztuzte ardure, borra hoen gonaz, eta esplikauko dugu, azalduko dugu segaitik zen, eta bertzozale elkartie, bertzolari elkarti lehenegotan legalizau zen, egin zen. Eta batzar horretan, sortze batzar horretan egoten nintzen. Joeten ginen Bizkaitik 2, bat ni, da beste bat Santutxoko bat. Eta joeten ginen Loiolara, eta Loiolako batxarretan, eta erabagizan bertzolari elkartik antolatuko bela urte horretako txapelgetie, eta orduen erabagi gendun aldanik eta jente gehiena parte hartzi. Babesa emoteko batez be, eta hor bertso eskolak apuntatu ginen, eta banibe bai. Libre izen bazan hainbaten ez nintzen apuntauko, zen nire buru esne ban ikusten txapelketa baterako moduen, preparaute. Beha zelan bertso eskolan artien izen zan, bueno, animau ginen, izorretatik Juan Maria Baraitio, justo, eta ni. Eta aparte hartu ondo, horregaitinaz lehenengoko hori. Atentzino asko deitua ben emakume bat apuntetik txapelketan, prensan asko urtea ben, horregaz gogoratzenaz,
iparraldeko aldizkari batzuetan gogoratzen dut eta antolakuntzako liburuetan da agertzen gariela espreski Andra Gizonak, lehenengoz parte hartzen da bien Andra Gizonak izen da apelliduekin da hori. Eta hasi zien prentsako elkarrizketak egiten, Euskal Telebistan elkarrizketa bat, neuri, ez Andra Gizonoi, bezketan neuri emakume elementu moduen hartuta. Eta gogoratzen dut, orduko Euskal Hiztegize izan lehenengo. Euskal Hiztegizek eskatu ustan emoteko argazki bat eta agartu binitz. Ez notxan emonen argazki. Ez neban ikusten nire burue motibo nahiko enziklopedia baten agartzeko. Babitu ez neban baloretan nolan, esan nik egiten ebana, nire gizonak egitea benatan nik egiten ebana, nik orduen ez neban baloretan hainbeste egiten ebana. Zan erregintzako beste ekitaldi bat niretzat, naiz eta jakin emakumien intzela, baina ez notzan horremesteko importantziarik emoten, baina inguruen. Eta gero ikusiot, jasota dauela, hainbat enziklopediatan, ikastoletako liburu literatur gaien barruen ere argazkizegaz, bestie, Irungo aldizkari baten ikusi dut jasota, beste ez dakinun, hainbat lekuten, esan, nau popularizaute, merezi baino gehiago nire ustez. Hori zuk usteko dozu? Hori nire ustie. Hori da, gentiek beste uste batek Bai, da, askatasun guztiz. Nik sarrien entzun dut zuri izena, aintzindari moduen, naiz da, zura horretik bertzolari handrak egon dien, naiz da eskutuen egon. Bai, penaz ez neban eukin orduen informazio hori. Penaz bai, egainak esate ban egon bidau. Derrigor egon bidau, baigoen auspoak bauken horko lezinoat bertzolarizin eta zera, eta hainbat materizel egon bidabela hor bastartute, eta hor ikerketa baten biko lehitik, eta klar, nire buru ez neban ikusten gai hor ikerketa bat egin azteko, beti beste gauza batzu deko zozelako. Baina beti pentsau izendot, logikamente, Andra beste leku askotan lez eskutuen gelditu ziren, beti pentsau izendot egongo ziela. Beraz, nire burue ez neban konsideretan lehenengo emakume bertsolari moduen, baizik eta lehenengo emakume txapelketa baten era modernu emitzet presentau dana. Eta gero, eta horrek posten nau asko, bertso elkartien barruen, engien ikerketan barruen, badau materizel neiku esateko egon diela. Nik berbain joan, argi estekot, bapatekue izen zanik edo ez. Bategaz bai itzuzteot. Azken gontxe hilda Inazi Itxabe. Inazi Itxabek inoiz ez dugu esan bapatien hilabenik. Berak bertso idatzizek. Hainbat. Eta hori be balorau bida. Baina nik amurizaren konzeptu bat dekot berak esan da. Bertzolarize da, bertzolarize. Bapatien egiten da bena. Bertzo jartzaile da, bertzo jartzaile. Horrek esan gure dau bertzolarize dan edo ez. Ni ez naz nor esateko bertzolarize nor dan edo ez. Baina bapatien egiten, Inazik behin baino gehiagoten preguntotzi eta ez bapatien berak esan da ez da belain. Ez bezen bertzo jarrizek. Harina aukuek bertzo jarrizek izen zien edo ez? Ez dakit. Seguru nau bertzotan ingoa bela bat ematek. Logiko edata. Oin ez die jaio Andra bertzolarizek. Orduen, orduen bai faltan botaten aban emakume baten agotko einiko bertzo gaizek zelan tratau zerein. Ze, klaro, gure nahi gurez nik gizonen munduenen bilen. Eta gizonen ezakunak hartuten eukezan eta haren klitxiekaz kantetan eman da. Beti deko zu arrisku hori, ez da? Reproduzitan egotie gizonezko baten pentsamentue. Eta nik hori ez neban gure. Egize da saiatzen nintzela, bertzotara juen aurretik, etxetik, ja esaten eban, gaur, holako zer esan biot. Deberezak egin jegoeten nintzen etxetik, da betik erueten eban aportetako asmoe feminismotik
zeo zer, enaz feminista, ez dut, iztak etxatez guztetan larrei, eta feminismoen mogimentu hasitxeguen ibertsotan hasi nintzenien. Bardin egon eikien eurekin ez da, baina ez izataz guztetan estremuen, ipetxitan dut gauzako beto diela bakotxak elkarren arteko bidi eikie. Eta bueno, mundu horretan mogidu nintzen, baina betik erueten eban zeo zer aportazio bat eiteko. Hau, ez dakit jasota dauen inun, baina nik Ondarbin kantaune banien, lehenengo segero kantu hot geixoten, Ondarbin kantaune banien lehenengoz da Maialenegaz, Peñagarikanokaz da Egainagaz, eruen eban barruen, esan binebala, zehozer, egun batzuk harina, 15 harina edo pasauzan, Urkiolara bidien goiezela hanbadau etxe ba, ziklistak eta goten die aterpetxe moduen edo txagurtzulokue. Hor pasauzan, hor topo babi esan detenidoa bizan proseneta talde bat, horregon zan antxa andrak zerbitzue motea bine andran lekue, 15 bat egun harina, eta egon zien detentzinu, Durengoko jentia ez zaune bebai, eta hori. Orduen, eruen eban buruen, bota bine bala, zehozer. No zenak izen, azken agurrien, aurrekuen edo erdizen sartuko neban. Eta kasualidade izen zen, baina egainari emotzien euskal iztegi batuen lehenengokue egaina zan, da Maialeneketanik galderaken bigontzezan iztegi zeri. Nun, eta galdetzen dotzete gainari, zer dakarren proseneta hitzari buruz. Berak, aietu bat izen zen, baina hor gelditzen da nire aportazio bat, berak erantzustan iztegizia espaldiko txu esala eta ezekarrela olakorik. Bueno, pasau zen, hor. Alako gauzak erueten ebasan betik, etxetik, zehozer, aportetako zer esan bihot, momentuen nahiko gai eguneku esana, eta baina emakumeen begirada batetik atentzinu ditze ban zehozer. Oda, beti zozer itxigurien. Zozer itxigurien. Zer izan, txapelketa bakarra presentau zinena? Ero gehiotera juz zinen? Harinau, hori baino harinau, Euskal Herriko txapelketa baino harinau, parte hartu neban, 84 usteot izen zala, Euskadi irratizek antolatute herri arteko txapelketa bat. Ez deitzen zan... Eta gizela deitzen zan. Herri arteko txapelketa bat antolatu zan. Herrike egin zan, orduen be justo areitio eta neuk irurok hartu gainun. Azkeneko txapelketa moduen, orduen nik egitute. Orduen Euskal Herri mailan. Eta jokatu gainun Hernaniko taldien kontra, aterpe, eizmendi eta anatx iru, eta epaile moduen egon zien Imanol Azkano eta Milian Telleria, akortana, ez da gero ez dakite Jose Gartzia edo horretaiko baten bat. Bueno, partida batera aixeten zan, eta irabaztea bena irabazitxe eta galtxabena, aurrera, ez da? Eta galtxabena, bueno, horre gelditzen zen. Doinu bat ikasi naben egun horretan barriz esekule entzun bakue Milane kantoa ben resultaue emoteko modue bertzotan emoteban. Eta izen zen gaurko saioan dana gazenaz gogoratuko, gaurko saioan ara ikusi dugu hemen hainbat borondate. Hernanitikan anatxaizmendi ta gurasoa aterpe. Jurretatikan justo Kristina tareitiok hartu parte. Gaurko honetan gure ustetan onenak zuek zerate. Horrekin, niretzat doinu barri bat,
Eta guk klasifikau ginela. Eta hortxe ikisi gendun bertzurit horrekin gelditu gara. Eta gero, urrengo tokoiakun jokatzie segurako taldiegaz. Florentino Goiburu, Intxausti, eta Zubizarreta. Horri ja, zien esperimentau hauek, horrek bertxotan egia bien elegante. Eta jokatu gendun, izorretako FP-ko liburutegi zen. Martxuek 19, 84 izen zela uste dut, Martxuek 19, San Jose egune. Gente pillo bat, bete, eta engendun hortxe saioak hortanaz, zesteia baten barruen, zesteie zerbilleta kuadrodun bategaz da paute paseta bienan, da botila bat papel albalagaz forraut eta ure zelezatoskun paitxarra zan. Dopaute, areke. Motzien antidopin. Claro, galdu ingendun. Bueno, galdu. Irabazi asko ingendun. Ikes gendun hori. Gero eurek izen zien txapeldunek. Oso onak. Horre deskubridu nebani Florentino Goiburu bat. Bertsolari baina. Ona. Ta hori, finaleraino allegau zien da txapeldun, usta bien. Da hori izin dizure txapelketako... Gero beste bat, 85 izen leike azikeran, edo beste esken nazta hoitzen dut, igual 85. Bueno, dinot, Bizkaikuen eta Euskal Herrikuen gehiago ez duzu parte... Taket zari zen hartu gendun, parte mungizan. Eta Euskal Herrikuen eta Bizkaikuen hori? Ez Bizkaikuen segule bez. Bueno, hau azkenengo taldekako horretan. Horregaz lotute, urrengo bertsoaldi jentzun bihuz. Jon Martin eta Maialen Lujanbio. Herri bereko bi herritar zarete. Zuion igandero joaten zara mezetara. Eta Eliza erdi hutsik egoten da. Gaur telebista mezak grabatzera datorrela eta inoiz ez bezala Maialen ere etorri da. Jon hasita. Hainbat kamara eta mikroak zintzilik. Naiza deskonektatu gu ez gaude hilik. Badazu bezelako pertsona abilik. Fedea duzu baina telebistan soilik. Trialai, lalai, lalai, telebistan soilik. Orduan telebista da zuretzat mamu. Justu bihurtu dena neretzako amu. Etorriko nintzake enitzake damu, koro hau zen utela jakin izan. Lehen mikrofonoak ederki zebiltzan, baina ohartu zara dagoen baldintzan. Argia eten dute ikusten den gizan, Jainkoaren zigorra ezotera. Estu eta larri, ni Elizara enaiz, ez azaltzen sarri, baina ezin leporatu, hori herritar horri, Jainkoa ere badabil, joan ta etorri.
oroitu dagon, jendean zerrenda. Beteagoa dago Luxianan denda, Jainkoa leku guztitan egoten da, benga, ez dagonean ere bertan egoten da. Trialai, laralai, laralai, bertan egoten da. Elizak ari dira, usten. Zuen poltsarik ez da ja gehiago puzten. Naizta gaur telebistan grabatu gaituzten, lasai ETB ez du inortxok ikusten. Larai, rarai, rararai, inortxok ikusten. Kristina, Aukeratu konteu. neban hori, bai, buruen dekoa salako. Bertsolarien kapasidadien barruen eta bertsolarize danak hor demostretan dau. Zerbait istripuren bat edo gertetan bada bera kantetan dagoen bitartien, zelan dakizien momentuen gertatu dan hori bere bertzuetara sartzen. Maialenen kasuen, Maialen da John Martinen kasuen, argize juen da etorri iten zan. Ez da guztait, segaitik izan zan, mostu iten zan, az goratzen izait izan. Ez da gitek uraldi txarra egon salako, ala, edo potentzize larra izan eta ebai iten zan, beha mikrofonuek injarbari gelditzen ziren. Orduen, kapaz izen ziren, gertaera hori bertsotara ekarteko. Eta bertsotan moldatzeko. Hasik eran Elixi eta Euskal Telebista basan bezera, bueno, pues, hartu dabe, jangoiko bezartu dabe, argitasunez hartu dabe, bestiz hartu dabe. Bertsolari onak hor demostretan dabe, kapasidadi edekiela, momentuen, naiz eta buruen beste gauza batzuk eukin, asmu esateko, automatikamente inguruen gertatzen dana, jaso egiten dabe, eta bertan ipini. Hombre, hori danak ez dabe, ez tekie kapasidadi hori zertzeko. Beste behin, eta hori komenta honotxun bebai, Igor uste dixen zala, Bilbon kantetan dabilela, bate materi mobile izetu jakon, edo deitu jotzin da, rin, mobil hori. Eta gogoratzen az, neuri pasaten antzera, gogoratzen az, hartu eta gertaera hori berori sartu aben bertzuen barruen. Eta gentiek disfrutaben pilo bat, eta txabarlo zaparrada bat. Horrek demostretan da bapateko tasune. Ostantzien bebai, izta? Baina justo olako gauzak pasetie, eta kapazixen hori bera automatikamente ez urrengo bertzuen, ez, gertatu den momentuen, tak, relazio etopau kantetan zabixen agaz, eta jakin zure diskursuen sartzen. Horrezagaitik aukeratu dute Maialena, beti, atentzini beditzen duzte, Maialena, Igorrena, eta beste batzuena. Kapaz izen personie, konzentraute dauenien, zerrazan bidabenien, pentseta dauenien, ze jendik ez dago jakingo biher bada, baina buruendekon konstruzinue da. Ja, buruendeko zu, praktikamente esaten zoiz izena, eta urrengoko behordeko zu, eta ordenan esan guruzu, ez teitzun eskapau, batzuetan pasetan da, azkenerako pentsote dekozun gauzia, igual harina esaten duzu, eta gero azkena barriro moldatu biozu, eta ez da izeten hain potentia, bertzolari alako goza paseta jakoz. Baina, zu buruen dekozu nien ja pentsote, zer esan guri duzun, pastaiatzu olako goza bat, argize juen dala ilunetan galditu zara, eta argize juen data ilunetan galditu zarien hori, zure diskursuen sartu. Horrek esan gure dau, bertzolari ona dela katetan da biena. Eta Maialen oneri pasekin hori. Argize joen etorrezen ibilizan, mikrofonuek gelditzen ziren potentzi zabari, gu entzun gendun, urrien egon ginelako, eta entzuten gendun zer kantetan ebizen, baina. Bueno, bertzo honek entzun da. Bilurre hokin jo, eskainule denpori beteko, baina
Joanen jako denpori, Ba, baina, Kristina, bai, horretan gauz, uste dut zuaz, eta publiko gatz, Kristina, kontado zen guztietaz aparte, bertso irakasli izin da horretan, bai maiztegin, bai bertso eskolan. Bai, Durangon be bai. Geuri ebe, bai, batez be? Bai. Guk itzelezko oroitzapen hona diguz, Urruxar bertso eskola sortu baino Urruxar bertso eskola. Eta bai, gonbidatuko zaitu Durango baten, Bai, horreri buruz berbetan. bai. Ze Bueno. gaur bestelan luze jungileaku, Ba, ondo, bai, badoz gauzak. eta komentako. nire partez, plazera hondi batzen da, betiko lez zugaz horretie, Vale. zu entzutie, eta oin bai, haurekon justu itxiotzeo modu, sortzer gure badozu esan, azken berbie, bertzolari jegekin bideu, Bueno, ez bakarrik placer bat dala sortze mundu hori, azken maten da dekosun, barruen dekosun zeo zer biztan nipinkie, niritzat placer bada, guk oin bebertzotan askotan egin dugu etxien andragixonok, oza, pentsetan dut, egun bat ez dela pasauko bertso bat egin barik. Alkarri zeo zer kantau barik bertso neurri zen. Egunera, zure burue egunero hor dau biherrien, eta hori ona da, edozein entzat, edozein muskulo lantzen dozule ona da, osasunerako, eta burue zure gorputzeko parte bada. Zorkuntziaz ni bintzeten amorauten hau, eta guztetan jakonari, invitazio edeko. Bertsolaritza, nik uste dut perfektu edala ondo pasetako. guk ondo pasetan dugu. Guk ondo pasetako. Eta bai, amaitxu orduko aurreko programan esan gainun bat, Durangaldea Uztabarritzen bertso zirkuitu antolatu dobela Durangaldeko bertso eskoliek, eta apirileko saioen barri emongo dut, apirilen amatzien, hemen bertan horretan askondo karpan arratzaldeko zazpiritan, eukingo dugu Miren Amurisa, Ander Aldazabal, Paulo Salterain, Beñat Alonso eta Saio Alkaiza, Zaldibarren apirilen 24 Seitierriztan, Leire Vargas, Ander Lorriaga, Unai Iturriaga eta Jon Euria, gai jartzailea Ainhoa Urien, eta Zorrontzan apirilen 30 zazpiritan, Alain Barañano, Beñat Alonso, Bitor Altube, Irune Basagoiti eta Iruri Altzerreka izango duguz. Maiatzeko saioek urrengo programan esango duguz, eta beste barik, ezeixue lehioa itxi, laixi arrerati libreek emoten dozkun lehioa ezeixue itxi, gu datorren hilean barriro sartuko gara zuegana, luze laburrien ibiltzeko. Eskerrik asko. Bueno, nik agendi egin ja asinaz hori ikusi doan nien mobilien eta eskerrak emon antolatzen dabilen jentiri, baina programazio bat enjedeku, eskure. Eskerrik asko. Eta oin gutarrak agurtzeko. Agurdan hori. Persiana zabaltzean, argitzen du eskatzean, aurrera begiratuta, zerruzten dugu atzean, persiana zabaltzean. Kafea mingotza bada, gozoa da mermelada, gizon batek kilei ditu, Andrea eta alaba, gozoa da mermelada, goragu eta gutarrak, poliak eta zatarrak, maite ditugun Andreak, eta beraien senarrak. Kreditua, hipoteka,